erdian dut harkin amon alde jokadator begi galduak noranain eriotzak dakar besalagun bere buruz ez baita gai gobernu horren lanik garrantzitsuena gerra bateri aurre egitea. Eta ez, edo zelango gerra. Alde batetik, ba, Eusko Jaurlaritzakoak ezin zuten ahaztu aurkariaren artean baita ere euskalduna asko zeudela. Eta horiek, horrez gainera, ba, alemanen eta italian nuen laguntza zine handiagoa zutela. Eusko Jaurlaritza sortzen da 1916ko urrizean eta da, daukon borondate irmua da ba, irauteko eta sortzen da ba, errezak daben, bueno, ba, abertzaletasunak behintzat ulertzen daben errezaren nahi bat asetzeko. Herri honek daben ba, autogobernurako grina eta behar hori asetzeko. Eta ez da momentu baterako sortzen, ez badabe, irauteko sortzen da. Eta hoxe, urritxik ekainera bitxartian iraungo dau, eta iraungo dau, ba, irauteko gogoz, horraitxik sortuko dituen erakunde guztiak, izaila, estadu bat osaterainoko erakundiak sortuko ditu. Eta hiru hilabete horretan, ba, etorriko da, bueno, ba, naiza batetik eta ezina bestetik. Batzuk daukie indarra, hau da, frankistak daukie indarra, eta Eusko Jaurlaritzak islatzen daben edo ordezkatzen daben herri horrek dauko, ba, borondatia, baina borondatia nahiko estena ba, frankistek eta frankisten lagunak daukien indarraren aurrean. Hiru hilabete horrek izango dira, ba, atzerakada bat, hasi urrizaren, martizaren 31an eta ekainaren 16-17 arte, atzera, ariketa ba, Euskal Herritik kanpora botau arte. Esan do, ana, batetik borondatia eta naiza eta bestetik indarra. Hori da, nire ustez laburpena hori izan daiteke. Alemanek zer egin zuten, ba, gero, bigarren munduko gerran abian erabili zituzten taktika militar guztiak hemen probatu. Hau da, Euskal Herri izan esan dezakegu, izan zela lehengo lekua, alde batetikan, nola, biztanle zibilei bombardatu zuten, kaso horretan, ba, horregaitik da oso simbolikoa zera, Gernikakoa, eta bestetik, taktika militar aldetik, estrategia militarretatik, erabilitako gauzak, ezta? Espainiako gerra arte, zein bat gerra ziren antxinako gerrak, hau da, kaballeria ligera, infanteria, lubakisa, baina leku jakin baten eta estabilizatuta frentia, ezta? Baina hemen erabili zituzten ja teknikak, hau da, ba, infanteria erabiltziaz gain, kanoiak, baina alkantze askoko kanoiak, hau da, 15 kilometroko zera, tiroak bota eta orduka jo eta jo eta jo egurra eman eta horren ostean bombardaketak, ezta? Ba bueno, zigortu lubakisak, ba bai kainoiekin zein abioiekin eta eman orduak eman ondoren orduantxe etortzen zen infanteria ja printzipioz dana garbituta egon behar zen lekuak errematatzeko, ezta? Ba horrelako taktika militarrak erabili zituzten hemen intxorta partean lehenbiziko aldiz eta gero zoritxarrez zera, Bizkaiko erasoaldian. Hamaika urte gazua arraiz, bitiken pasioan eta umeak urte bi edo lanpilare, eta horra pasioan pasakotzer arte. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduin janosten emoten denporia umeak azalai batea. Danak karrak alde batea sartu nintzen, horreiz refugia tximela erren azpien dauena da. Eta hor zeretiko inozten, hor, lo demaz, ni inoz bezala, piti bezala antxikaz dutenaz, eta zirin jakingo txikoape, antxil garrale biok. Ez ki, holango guzek izaten ziren. Amona zatozki totoin, bilo balastan ezazun, esan zadazu biloban, itzori soilki sarrak ditondu, ardoa oidun bezalan.
corríamos todos a la boca de esto, pero mucha gente se quedaba en la boca del refugio. Esta boca que te digo que estaba en medio del túnel, había una boca de entrada y la gente pues se quedaba mirando a los aviones, pues no le daban importancia, pero que los aviones cuando pasaban los veían y tomaban nota. Irakasi izan deita dei, aita deita maurtzaroko, lurrak irentxi lagunak, zarrez birrumetu danez gero, mendeko dara bilena. Horrelako egoera gaztertzerakoan garrantzia ematen diogu batez ere, ikasteari zer gertatu zen eta zer egin behar dugun errepikatu ez dadin. Gizakio frogatu duguna da gai garela artea, edertasuna eta baita elkar laguntza sortzeko, baina frogatu dugu gai garela elkarri hiltzeko eta izugarrizko sufrimentuak elkarri sortzeko. Orduan, batez ere interesatzen zaigu zer eraman gintuen egoera horretara, zer testu inguruk, zer interesek, zer dinamikak, zer elkarren irudik, eta zei ikasi behar dugu prozesu horretatik aurrera begira hori eman ez dadin. Porrot batetik datoz frankistak. Madrili ezin izan zuten hartu, da harrapatu. Eta egia esan horrek euren moralean ere eragina izan zuten. Madrilen itzerezko erresistentzia erakutsi zuen Madrileko populazioak. Eta orduan aldaketa taktiko bat egite dute. Ez gara oso frankistek, ez gara itxutuko Madril hartzen, eta goazen orain iparraldea garbitzera, hartzera. Iparraldean be, badago industri bat, badago populazio interesante bat, eta holan zati bat geure ganatuko du. Da, indar guztiak konzentratzen direktu molaren agindupean, erasoaldi hori lehenengo Eusko Jaurlaritzaren kontra, Bizkaien kontra, eta gero, Santander da Asturias eraino, ez? Etortzen ziren abioiak, lehenengo etortzen ziren Goikoetxea, el alkahuete, Letxerue, el alkahuete, egin asko ukeuen. Eta ben inkursiñoa, bat horre el alkahuete. Gero, handik etortzen ziren, Bela Baltzales, irunen, zelango Junkerrak. Da, harin drangadea, harin drangadea. Azten ziren kanpak, joten estu, darik kanpaka estu joten azten zinean peligro. Txakurrek hauzuke, gora eta bera, behiek horroaka, ari zerriak itoren ari zer dakardien bai ez, ezin dezan, espetakulo bat. Behiek horroaka, txakurre gora eta bera, alaurike, alaurike, dago buruen honestak eule bota. Da, ni ez bestean, beste balinti izin dezelako, bai beste apaino getxua biziten nintzen. Daniki, etorriaren ba, ez zean horlan zute kontratxuen paretan nintzen da, paseko diez da. Ba, gure amak errefugioa martxe behar goxean lehen gorduen. Lastan dut berarritutan, begi-begira dagokit, gero geldiron, nor zaitut. Euskeraz ark niri galdegina, goguan besterik ez dut. Babiak ganean da bizela, urtekin bagozen aguzure, gabozen aguzure, zelan refugezionik hilbozkueta, hilbizkueta. Baina hori zen galapakala aguzurik da, izizen dramatiko ez izen ikustea handi hortu zantu inguruti, galdako zelan egon zen, zuten bastarra guztiek, ozak etxeak zehido zazpiedo arrain zizan. Bai horro kurtzen hazi, eta plazako txera gineo, bai guan lagun zizan, mile bomba izendiaria. Mile bomba, kandela moduen. Biktimek bakegintzarako daukaten potentzial berezia. Ikusten duguna da, sufrimentua eta galderak jasan dituzten pertsonak sarritan nahi izaten dutela beraien esperientzia erabili ekarpen bezala, hori beste inori ez gertatzeko, hori errepikatu ez dadin, gizarte hobeago batetan laguntzeko, eta hori potentzial berezi bada. Ez da berdina hori kaleko edonork esatea, edo
edo biktima den pertsona batek. Adibidez, hemen Gernikan oso garrantzizkoa izan da lekukoek adierazi duten gogoa eta grina eta konpromisoa beraien testimonio emateko bakeari eta berradiskidetzaren inguruan ekarpen bat egiteko. Eta berriz ere, azpimarratzea hori norbaitek albideratu eta lagundu egin behar duela, hori 85-urteko pertsona batek bere kabuz ezin duela egin, baina garrantzizko bide badala. Biktima daukan potentzial moral hori bakea eta justizia eskatzeko. Porque entonces además se jugaba mucho también a las cartas, bueno, jugábamos pues eso, jugadores y cromos de sangre y tal, y jugábamos a las cartas. Y estábamos pues en grupos, seguramente. Sabin Uranga, el hijo de Goyarrola, el panadero, mi hermano Moisés, estaríamos, pues yo estaba con David Durón, pues unos 5 estaríamos eso. Yo iba con mi hermano José Mari, el difunto, de la mano, que entonces era un chaval de unos 3 años o 4, de la mano le llevaba. Ba, bombia ez izanean, ni ebonen zen beste refugioan, esan dut zut, antximelarren azpikoa, antxegonen zen nire hilo batxuegaz. Eta bombia ez zirduen ganek danak bildurtuten, zeiak ingendun guri edo ondoan dibitzela, ez? El bombazo y todos los escombros nos caen a los pies, a David Durón y a mí a los pies, ¿entiendes? Y a mi hermano José Mari, y porque íbamos charlando y avanzando en el túnel, porque la bomba perforó y se vio el cielo, se vio. Ba, pasé esan, estita marmiut, todo bomba patata gero, do gehiago igual apurbet, eta urten zeurin handik, eta gure refugiora sartu zen Rosita Beitia. Hemeko tximelarren behan bizi izan. Eta beren alabatxugaz, Josefita izena, buruen dekotzaton dino, holango, irurte ingurukoa do gitxi hau, urte bi igual. Egon zan aregaz, errefugioan, dinosotu moduen, hemeko errefugioan, hemekoan. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Bete eta guzti zeutze zurie, bueno, polbo, ez ezetuteko moduen, Eutze zuri de arpegita dana zurituta. Eta zagatak eta negarrez. Eta nortzute eti zonek eta bildurtute danok ba onduan. Eta nire onduan egon ziren Rosita eta Manu. Eta Rositak hor liburun epinten dute negarrez eta zagataka esateuen. Ai, le tenido mis brazos y me ha arrancao el tiro, me ha arrancao. La hija Rosita, la hija Josefita. Horren esplosiñoagaz, berari itxakon paseo ez ebez. Bai alabatxueki joena ondoan, eskapeiakon. Hilda, klaro. Eta, azizan... Azizan bi... Irakaberriz... Hiltzarrei boskan egarrez... Eriotzaren egarrin... Bizitzearen ondaraleak... Y nosotros, pues yo creía que mi hermano y esos estaban jugando en los laterales, ya te he dicho que había unos bancos, y estaban jugando allí a las cartas. Yo tenía la duda de que mi hermano y estos estarían al otro lado del socavón que había hecho la bomba, al otro lado, pero sin embargo. Les había cogido a todos esos, a los 16. La gente quiso auxiliar a los heridos y esto no pudieron porque venían los aviones a ametrallándoles. Todas las víctimas, todos los muertos, llevaron aquí a donde te he dicho que estaba la casa de los Vicandi, que era un bar, tenía una parte que era el bar y tenía un reservado. Estaba lleno de mesas, estuvieron allí todos los muertos en las mesas. Y mis padres vinieron ahí a reconocer a ver si era mi hermano. Apilla inocien, María Galantan a la vea, veste ama a la vea, da la vaca. Azaulan a Andrea, de Norris y Jangiao, capillen, hola, chefinite de la vaca. Kapilera kasitu zen,
Rosa Egiluzen bikotxak zenarek, da esotzen, zoazi refugiora, enseguida nota, da bera lotute mutilbiek ilotzi zen, han hieru matantzi itzela, da demaz errekia pasetan zen handi, errekia txue, han arzailu zen etzera urtetauela, errekia goikotzet ditortzen errekia txue, da ba refugio zatabe, ba edo zilekuten buru esartzen gindun koite duok eta, ba, pentsa bentsi gauzela, da koi joven da bertan bota bombea, da inbestil zitu zen, da zelango personak, da zelango persona kategorikoak. Da ari pe kapilenu zen andanak. Babe tristi izin zen, eh? Ama, alabe eta alababi, moren hori hilotze zen. Danak, bera biharren egualako fabriken, ustan txan bera bai, danak arbita ditu familie guztian txek. Bai, ama, da alababi, familie guztia arbitzen. Da Rosa hori, ba, zeme biek ukizitu zenak. Da, zera, Azaolana, ari pentsu zera ukirunak, Josefina hilgo zen, ja, Josefina. Ah, zera, Etxebarria Lemoakoa zerkondu zen, nire lagunesan, da gero, haren ama bebai, Maria Galanta nalabea. Ama eta arrabea eta nioz izan etxera behin, ba ikusten da behar, zera, da antxia zetu nuen, a norma kontran, egon izan, a, ama oste, ama zei kadaberrak, da nik izetu nuen, neure eskolan, neure maile lehon zan, ama izez jugo, amaika orteaz orduen ja, eta esatu nuen bat eutxera, eta esatu ziteko gure, bai nik, egon bat ez da, erropea ditu, zio zera ditu, ba, moizeta, izi zen egi da, osak,